Arratsaldeon txoriene gaur osteguna, eguena, hemen gabiz Patricia Viteli eta Zigor Iturrita, zeran zauz? Arratsaldeon, ondo. Bai, gogotzu. Gaurko errezetakin no erreztago ondo, Patri. Gaurko errezeta bikin zego, goratzen dutzu egu, ostegunetan, eguenien, inbidegula bi errezeta, bat tradizionala eta bestia 2.0. Nik gaur aukeratu dutena, tradizional bezala, arroza oiaskuakin. Paia ez da. Paia ez da, gero sartuko gara hor, ze igual, zirikatzen dozkuek eixei. Bai, bakizuk dano dugu, ero familian koinatu bat danete dakina, arloetan aditua, futbolean... Bai, be bai. Bueno, aniko harrian dauka bat, aditua dela janarian, orokorrean. Eta gero, botok, bai, esan nuen arroza oiasko, kriston txapa. Da horri ez deitu paella, dezakizen bat. Ezin zaio deitu ze, baina, bueno, gero kontatuko hitu ezberdintasuna, zeintzu dira. Nik honei, gaurkuai ez datzat paella deitu bier, arroza oiaskoekin, gau, hola nein biau. Lehengo piperrak tiratan ebaki eta suestitu. Gero tipula fin moztu eta berakatzak zuritu. Bota dana sartagin batera, edo paellera batera, eta gorritxuko 5-10 minutuz. Gero bitxartian oiaskoa mokadutxoko tamainako zatitan moztu, eta sartaginera bota bebai. Bitartian tomatia bebai bota, ardua gehitxu, lurrundu, eta lurrunduta dauenean oiasko salda. Eta salda irakiten dauenean, arroza gehitxuko, 15 minutu geldi utziko, gero 3 minutu utziko, trapotxo batekin gordeta, eta gero zerbitzatuko hilerrekin eta limoi zati batekin. Holan, gero limoia bebaizuk aldozu gainetik bota, edo aldozu bakarrik aromarako gorde. Hori, zuk nahi dozuna. Vale. Orduan, bai, oiaskoa ez da paellan berdina. Valentziatik ez dakit norbaitxek ikusten dozkun, edo... Bueno, igual, Valentziarren... Bai, ikusten aukera badaukat eta ikusten gaituzten. Igual Valentziarren batek, badauka, ez dakit, igual bikote euskaldun bat da badabil euskara ikasten, da igual txorien erabiltzen dau euskara ikasteko. Ez dauen zure txilloeko programa holako euskaltegin baten ipintzen euskara ikasteko? Legunean entzunot zuena? Bai, eta egia, azkenean, euskaltegitako eta ikaslentzako, euskal telebista ikustea ondo etortzen zaie, normalean, belarri egiteko, ez badukate aukera inguruan entzuteko, eta, seguru Valentziatik ikusten gaituztela. Bueno, ikusten boskue, espota bronkari. Ez. Bioni kuadriakoan esanetara joango nazpatu. Lehenengo, paella. Paella berez Valentzian hau da, ontzia. Bai. Izan behar dela, ontzi zabal bat, heldulekuekin, ero helduleku gabe, eta hemen eiten dana hori, errezeta hau. Eta paellera, bertan, berez paellera omen da... Da, paella itxen dauen emakumeak? Errezeta egiten duen emakumeak, omen da. Osa, paelleria ez da hau? Ez, paelleria da emakumeak. Baina raera sartzen zara... Bai? Raen, sartzen zara, eta raen daude bia dira berdina. Paellera eta paella, hau da. Ez que nik uste duzuk, online sartzen bozu dendaren baten, eta bilatzen bozu paelleria, nik uste dut, hau agatzen jatzula. Paella aurkitzuta, nik uste dut igual prestatutako arrozak edo garagertuko jatzula. Nik uste dut, ez dakit. Berez paella, hau da, eta bueno, Gitarian da, Somaian da hor, paella deitzen diote sartagina, ontzi zabal bateri, edozein arrezeta inaldan. Eta gero paella Valentziarra juten bagara, paella Valentziarra benetako paella eurekangoa, izan behar du, albuferako arroza, garrofoa bota berzaio, untxia, lekak bota berzaizkio, azafraia aldala bota berzaio, nahiz eta gaur egungo presioan garesti daun, eta hori izate dute. Baina berez, bestela paella niretzako personalki, izango zen. Horrelako ontzi zabal batean egiten den prestaketa bat, zeinek beti izan behar duen nahi eta nahi ez, baratxuria, arroza, tomatea, eta gero beste edozer, barazkin bat botaldiozu, oiaskoa ero arraia, niretzako hori izango zen. Baina, bueno, hemen, zuek ere... Zu Valentziako eza edo? Zu Valentziako eza? Ez, nik ez da paella nirentzako. Zuretzako. Nire... Valentziarrak izango behar du osagai batzu, baina gero, han barraskilo botatzen dizkiote, oso ohikoa da barraskilo botatzen. Ipentzatzen aben igual, Valentziako ezila Bilboko modukoa jaiotzen diela, nahi dagoen tokixen igual zuk Valentziar... Ez. Nik entzun dut, lehen itxen zala paella arratuiakin. Olako, arratoi berezi batzukin, lehen
indala pila bat urte, etzaukiela untxia eta hartzen zituzten ondartzatik eta kaletik arratoiak. Eta horrekin itxen zabiela, aintzinan, baina. Goseteak egon direnean, arratoia beti jan izan dira, eta arratoia bezala, katuak, laubankako, edo zer. Guk egun bat, eta gaina, jenteak ez duela nabaritzen, katua eruntxia dan. Arratoia jaten dien moduan, eta katua zetik. Ez dakit. Guk momentuz ez dotza botako. Ez. Guk untxia badaukago, eroiaskoa badaukago, orduan bertako produktuak. Momentuz ez untxirik, ez arratoirik, ez ezebez, momentuz piparrak bai berdia da bai gorrixa, holan tirat luzetan, honek gero zuek etxien moztuzik ebe bai karratu txikitxotan, gure zuen beste. Baina nik zati luzietan, gero berakatza be bai, hemen daukagula ja zuritxuta, eta ointxe botakotzat, apurtxo bat tipula be bai, holan laukitan ebakita. Eta gauza bat be bai, paellari ez jakona botetan. Tipuria, sekula. Eurek esaten da, inoz ez. Bakizu, herriko festetan da Euskal Herrian, ohitura daukagula txapelketa gastronomikoa egiteko, eta klasikoetako da, paella txapelketa. Urte batean, Durangoko jaietan, 2017-18 ero izan zen, hortik, etorri aurkeztu zen, eta kasualidadez jaietan zegoen valentziar bat, Durangoko kuadrilla batekin, eta berak paella inzuen. Baina lehiakide bezala, ez epaile bezala. Ez, lehiakide bezala, eta berak esaten zuen, bueno, paella egin duen bakarra ni izan naiz. Eta, bai, egia esan berak inzuen anite zuten modu, baina bak gertatu zitzaien, ez? Zer? Eramatena doazela aurkestera Jausin jaken? Jausin jaken. Baina, hori aitzaki moruen izango zen, ez? Espasan jauziku, kirabaziko gabe, baina igual nahi txan izabien, en plan, ez dakit. Ikusi zen bestiako lan txoixuakin, idauierrakin, da berak jarri zitxun lekak, eta horrek babatxurize, da esan zaben, honek ez dauko tirabazteko aukeraik izango. Ez, itxura oso hona zeukan berea, gaina esan, egia esan, guk hemen paella, eta gainak, guk paella ero jendeak iten, edozein ontzitan iten du. Berdin zai olako lapiko altu batean eikia, eta berez, olako zerbait zapala berdu, ero sartagin batean. Sartaginean be oso ondo iten da paella bat, Bakizu, gure gidoilari Julenek ez dakit bere amaman gandik hartu dauen sukaldatzeko hau trebetasuna, baina bere amamak kasola alto baten itzen zela, eurak etxin paella ditzen zotzen. Txoixue bota, ez dakit zakarret txistorria, oiazue da irugierra uste da, arrozakin, tomatiakin, hori paella zala ebere etxien. Bakoitzan etxian... Bakoitzak hori da. Berez olako zerbaiti deitu beharko genioke, arroza txoixoakin da barazkiekin. Ero arroza untxiarekin. Ero arroza ez dakit zerekin. Arroza para pan. Atzean daukana, ez? Paella, berez hortarako entzun du, horrekin ustean geratzen garela. Ontzi zabal batean egin behar da, aldala kipulaik barazki ezberdinak erabili aldira, normalean izaten direana lekak eta piperrak, ilarrak ere, botatzen dira, nien eiz ilar zalea, paellan, eta gero, aragianak, ero, itxaskinak. Eta mistoa, paella mistoa klasiko handi bada. Non oiazkoa eta otarra inskak, edo gambak, edo botatzen dira. Eta nik entzun dute bai, tradizionala dela, suan inbiarrian, sukaldeko suan inbiarrian, egin bidala, holan lasto artian, eta egurrakin, eta suakin, izango balitz moruen. Ez dakit. Nik hori probauta daukate, Valentzian joan nintzenian, bazauan jatetxe oso ospetsu bat eta, esaten dabean jaten zauela, nahitzen zen Valentziako tipo hau. Ez dakit. Holan, tipo klasiko batek, han hartzen zauela paella, eta ara urbildu ginen, eta oso gozua. Da, han itzen daue, egur artien eta barbakoa bat izatean bazan moruan, da oso gozua. Zerbait izateko ninguru errezeta, bota? Oiasko arroza dala, da ez paella, eta hemen... Errezeta tradizional inguruan. Berakatza, piper berdia eta piper gorrixa. Bitartean, hau erregosten doian, bitartean, suestitzen holan askoz erromantiku haua. Joango gara, oiaskoa mozten. Eta nik oiaskoa moztukot, nik oiasko paparra aukeratu dut, eta oiasko paparra joango naz mozten, holan mokadutxoko bezalako zatitxotan. Serie mokadutxuak, bakoitzan dako mokadutxua gauza da. Nik esango nagoen, tamaina honetakoak edo. Holan, mokadutxo baten, jateko morukuak. Ikain. Baste batzundako igual, mokadutxua hau dana izango da. Nire paellan egizan, ez zaite importa zati handitxo bekin, ze gero paellan be, eskuakin jatea, eskuakin jateko zara? Oiaskoa, Bai,
oiazko paian egoten bada, eskuak inoski. Hori edukazio honekoa dela, esan gendu, nea txorien. Bueno, errezeta tradizionala, gero, zua edo etxean iteko aukera ez dauka jendeak, ez? Orduan, paia iteko bakarrik kanpoan inbeharko genuke. Bueno, errezeta tradizionala gauza batzuk ondo daude, eta beste batzuk, bueno, ni goratzen naiz lan, hon izan jatetxe batean lanean, non esaten zuten, mamia erre inberzala beti. Erre guztua behar zuela. Claro, antzina mamia iteko garaian, izate zituzten, esnea batzen zuten, kaikuetan izaten zuten, kaiku hori egurrezkoa zan, eta kaiku hortan esnea berotzeko zeiten zan, zutatik hartzen zan harri bat, errekarria izaten ziena normalean, bero-bero, eta botatzen zan kaiku horretan esnetara, ez? Orduan horrek berotu iten zuen esnea. Baina horren bero egoten zan, berotu eta erre puntu bat ematen ziola esnea. Orduan, bueno, oso tradizionalista diren esate dute, mamiak, ero gatzatuak, izan behar dula erre puntu bat. Eta zegoen enpresa bat... Hori Nafarroan da, ondiokan holan da? Larraintzarren dago enpresa bat, ardi esnea saltzen duena, espreski egiteko, olako mamia egiteko, eta saltzen dizute aukera ezberdina daude. Erre guzto, intensitate ezberdinakin, nahi baduzu azukre puntu batekin. Eta hori, etxian itxen bozu holan ardi esne batekin, bebai, pentsatzen dut, igual, sakonekoa erretzen bozu erretzen bozu, baina nire errezapore ez diote eman, nahi? Hori da, ez dakit, sokarrata nik ikusi ditut hor sokarrat batzuk gozo daudela, hor karamelatua daudena, eta beste sokarrat batzuk ikusi ditut, sokarrata pasatzen nahi zaizu, motel, hau erretzen ari da. Sokarrata ikusten dira bakarrik apurtxo bat, puntutxo bat. Nik esan dutzen, atzo edo erein egun programatik kanpo, gabizen berbaitzen plazaolako bia berdian inguruan. Eta etzen zara lehitzara eta lehitzan dau leku bat deitzen dara Arakindegia. Da bertako mamia, bertako gatzatua, badauko erre puntu hau. Eta hau oso gozua, apunta goran mapan itxen bozue ibilbide hau. Eta, bebai, hau, errezeta tradizional bada ez, arroza oiasuakin ikuste dut, etxe guztixetan egin dela, eta kultura desberdinetan bebai. Ze, hau, hemengoa da, nik, Indonesian da Malasien eta izan nintzenian, probaunaen nasi goreng, dala arroza da oiasuakin, Kolombian eta, Kostarrikan egon nintzenean 2018an bebai, han gozaltzen gauen gallo pinto. Eta daulan arroza, babarrunakin, da norxian behin bebai, oiasko sobrakin. Beraz, kultura danatan nik uste du dauela plater badala, arroza eta oiasku, ez da? Hor Kolombian, Kostarrikan da Panaman antzeko jartzen dute, gaina gero ensalada batekin lagunduta, eta banana batzukin. Banana errearekin. Hor, Venezuelan iten dute, Valentzian ero antzekoena iten dute, lehenko gainera, beraiek, Valentzian da, beba egiten dana asko da, hemen oiaskoa ero untxia bota, gero ura botatzen dute, gainera hor bezaten dut, Valentziako ura izan behar da. Hangoak ez dakit, bakizu kloroagatik ero, gogorrago ero... Pentsatzen Valentziako ura zala, Bilboko moruan zala txampana, ura da. Valentziako da, Valentziako ura. Eta urak badauka berezitasun bat. Honi bota bitzat, sin maz, barazkixei be gatza, oiaskoa bota botzat, eta oiaskoa iberai bota bitzat bebai, piper, beltza, holan apurtxoa gainetik. Baina jaraitxu kontatzen, beraz, Valentziako urak zedauka desberdintasuni... Bakizu ur gogorragoak ero finagoa daude, ez? Orduan, beratzeko garaian bebai, txitsirioak ero, ur batek, ero besteak ez du berdina. Eragin itxen dago. Eta nire lagun batek froga hori inda dauka, eta inda dauka, Valentziara joan, paella batein, bertako produktuekin, bertako urarekin, eta gero, osagai horiek ekarri ona, eta paella era berdinean egin, hemen urarekin, eta esan zuen berdin izala geratzen. Eta nik hori entzun da neuka, hori gezurra izango da edo. Hori, oso ondo. Ez, antza, eta lagunak froga hori zuen, bertatik ekarri zituen osagai berdinak, errezeta modu berdinean jarraituz egin zuen, ura aldatu zuen, eta ez zuen arroza batez ere etzala berdin geratu. Bitu. Baina hori, esaten egin ditzena, beraie bai egiten dutena da, hemen hartu, eta Venezuelan berdin egiten dute, jarri ura bota, eta hemen salda utzi egosten. Orduan zer lortzen du, hor salda bat egitea, zaporetsua, hemengo barazkien eta, bota dituen aragien ero zapore hartzen dut da. Eta gero arroza bertan egitea, ez? Salda botako diogu, Venezuelan horrela egiten dute, eta hori, toki ezberdinetan arroza oiaskoarekin jaten dana, bakoitza berera da, eta bakoitzan etxian ere berera da. Eta zuena, seguru, onena dana. Guk
beste aukera bat besterik ez dugu ematen dena. Zuek bidali zuen proposomenak ez igual arroza itxen bozue oiaskuekin, baina esprozue holan itxen da beste modu bat izaten badozue da, gure dozue txorienen agertzia, bideli e-mail bat txorieneabildua.eitb.eus eta saiatuko gara igual errezeta hori erreplikatzen ingo. Betxu, hau da Bermioko Mari Carmenenen oiaskuan arroza. Bai. Ingo Mari Carmen, bidali zu errezetia. Bai. Guk hemen nik lagun baten olako arroz berezina jan nuena, egun batean izan zen, oiasko arrozarekin. Bai? Bai, oiasko pilo bat zegoen da arroza gutxi, aukera niretzako. Arroza gustatzen da, jatia, han egi esan, arroz gutxi zeukan, eta nik esan, arroz gutxi badaukazu, bueno, fideua nola asmatu zen, arrozik ez zeukaten egun hortan, fideoa zeuskaten, fideoa bota zituzten, zegu gaur ingo duen errezeta berdina, arrozik ez badaukazu, fideoekin, berdin egiten da, eta oso likidoa doblea bota berzaio bakarrik, eta 8-10 minutu utzian irakiten, eta fideua ere alioli batekin. Zeona. Ni arroza bebai alioliakin gustatzen gat. Lehengo gunean esaten otzun, enabuela nire bizitzan kaneloiakin, inoiz. Eta nire bizitzan ez dut besta fideua erikin. Ez dozu fideua inoiz zein? Beti arrozera joten du da fideua jan bai, baina etxian egin ez dakit, ez daukato itxurerik, eta ez dut itxan. Oso. Azkenien oitxura gauza da ez. Hemen errezeta honei bebai, nik badakit aldaketa asko inleikela errezeta honei, baina azkenien nire etxeko errezeta tipikoa dana. Baina, Patre, orduan, egin aldozuna jende hori egiten nahi dana. Gaur egun dana garestitu da horren beste, ohitura aldaketetara eta pasatzen nahi gara, eta, fideoak arroza baino merkeagoa badira. Eta gaur egun jende ari dala poltsikora inoiz baino gehiago begiratzen, eta erosketak egiteko garaian, inoiz baino kontu gehiago izaten eta merkeago egiten, hemen daukazu eukara bat, arrozak balio badizu, arroz ondo dagoen batek, kilo erdik, bat 60, fideoak sentimo batzuk besterik ez ditu balio. Orduan, aukera daukazu. Desberdintasuna haundixa da. Azkenean, dana igo da, nik eragina ikusi dut, nire supermerkatuko erosketetan eta ziur nauz, gure ikusentzuliok bebai hori antzeman daudiela, bere kontu korrontian eta danian, ez? Baina ezkenian ezke bebai, ekoizliei eta danei igo jake dana. Bai. Ze lehenko gunean gabizen, behitu nire zen harrakin nabien berba itxen, eta bere gure zuen lagun batzuk dauki okindegi bat. Eta okindegikuak esaten zauen, ezkenian nik energia bebai, labia martxan jartzea diru askoz gehiago kostatzen da. Eta gurina bebai, irina igo inda, gurina igo inda. Produktu guztiak igo indi da. Hori izan binauen, bai. Orduan. Eta beraz dana igo da, eta berak bebai, ogisa, igo inbida, bestela, danok erabazi bio, ez? Orduan, zuek zehose igoten danean supermerkatutan eta merkauetan, jakizue bebai, atzetik, kostu danak igo diela da. Danok, ino bezek ez dauela irabazten, igual goikuek eta enpresa hondixek, bai, baina herriko okinak ez? Bai. Ez, orokortu inda dana, eta oinari dira egia esan, ez dugu esango galtzen, baina batzutan ia galtzen ere bai, eta arduratzekoa da, ze hitz egiten duzu hor nekazariekin eta pentsuak eta nola euneko zenbat igo diren, ongarriak, dena, asko igo da, eta bera izan dut, gu bapatean, oin ezin ditugu prezioak igo ez dakit 20 zentimo, jenteak gainera botako litzai guke. Bai. Baina egia da, ez dagoela kontu ondo, eta jendea, aldatu dituela bere erosketa motak, eta ari dira, juten toki ezberdinetara, oitxura horiek aldatuz, hartu, eta merkiago nun saltzen dute, hemen, horra joan, ero eskaintzen atzetik ibili beti, promozioetan eta. Nik daukaten truko bat edo, aurrezteko edo, nik beti itxeotena da, lehengo, begiratu etxian ze daukaten, bai frigorifikoan, bai armaixotan, da bai isoskailuan. Gero itxeotena da, lista bat, adiz, astelenetik ostirale... Nik uste zerrenda beti inberda da. Baina ez erosketa zerrenda baizik, eta kalendarixo bat, etxien, egominaz, astelenetik da ostiralea, da ze jan bioten, da ze afaldu bioten, egun bakoitzen, adiz, txoriene badaukat egun baten, badakit, igual atzalde horretan, edo gau horretan, igual taperren bat ere emango dutela etxea, orduan hori bebai kendu itxen dut, eta gero zehazten dut zerrendan, zenbat eta kandidadia beti. Kalabaza, nik kalabaza etxien erosideke 2 kilo, 4 kilo, da, lasai. Bai, eta que zorratzen nana txorineak erreko da, lasai. Baina, normalien, askotan, erosten dugu igual geixegi, ez? Erosten duzu zagarra, da ez duzu, noi erostea 2 kilo bajo. Baldin badakizu, jamizula 3, erosi 3, da jazta. Azkenien, erosi biozu, aurrezten duzun lehengo puntua da,
erostia bihar dozuna da SB gehiago. Ez botatzea, dan erabiltzen neurrian. Eta batez ere nik uste zerrendaren oso garrantzitsua. Nik, erosketa beti zerrendarekin egiten ditut, ero jakin da Durangora noa, denda hontan, eta hontan geratuko naiz, orduan badakit hau, eta hau behar dut. Eta neurrian, gure etxean asko. Oin, nahi dut zerbait berria probatu, Patri, etxean. Aber, ez dakit ume nola onartuko duten. Nahi dut astea jan egun bat bai, egun bat ez. Zer? Ez jan egun batean osoa. Ez jan. Ingo du, holako barau egun osokoa. Eta nik uste du, merkea bateako zaigula. Dietan da holan argatzen, ez? Ez da komeni. Umeak oitzen badira hortara, egun bat bai, egun bat ez. Kriston txoioa, gaina egun bat kozinatu gabe, egun bat dozu etxean. Nik gomendatzen dutena da, arroz hau, oiaskuekin zemerkie da, arroza dauka, oiaskua dauka, dauzka barazkixak, tipula, piperrak estienak, barazki garestixak, ontxe botatzat tomatia, gebai, etxien, esposo aurkitzen tomate freskoren bat olan ona, aldozu egota tomate birrindua, edo tomate pasta, edo gurosuena. Eta ontxe, batzuk itxen daue, lehengo arroza bota, arroza txigortu, eta gero, urrenguen salda. Nik etxean, betidanik egin dut, lehengo ardaua, tomatia ja, apur bat erregositxa dauenean, ardaua, gero ardaua lurruntzen danean, botatzotat salda, eta salda irakiten dagoenean, orduan botatzotat arroza. Hori beste modua da, nik bakite holan tradizionala dela lehengo arroza txigortzia, ez? Nik etxien beti da nekin jotolan. Ja, tradizionala, zer guk esango, batzuk egiten dute holan, da ez datzu beste modua. Hori da. Ja, zein dan, ze gaina, egia da, zu interneten sarean da, gaina, sareak gauza batzutako ondo da, baina ez da gauza batzutako, arriskutsua, kontuz izan behar da, behintzat kontrastatu behar dira informazioak, ez? Eta zuk asko, errezeta bat hartzen duzu. Tiramisuaren errezeta tradizionala. Tradizionala... Zei agertzen dira bapatean. Eta desberdinak bat. Eta desberdinak ez duzu, baina, ama, zein da, ez dakit, paellaren errezeta tradizionala. Zuek onena da gustoko hartzea, etxera zuen gustuetara, zuen zaporetara eta moldatutako aitea, eta listo, eta ez erotzea. Erotuz gaitezen, hori bai, aldala etxean kozinatutakoa jandezagun, eta, den gunean lagun batekin, patata tortilla egindakoa erosten, ez? Eta nik esan, patata tortilla egindakoa erosten dut. Ez dakizu patata, gaur egun patata tortilla bat, Euskal Herrian lehen esan dudana, txapelketa gastronomikoa daudela herri guztietan. Ohitura daukagula 14 urte dauzkagunetik herriko festetan tortilla egiteko, segure etxean gu kuadriatik, beti kuadriakoa txikitatik egin izan ditu ia denetan, patata tortilla bat egindako erostea. Nik gaur egun badabolako trukore bat telebistan agertu zen, ez dakit Arginanok edo Davide Jorgek edo gure etxien izan dako honen zukaldarixak, indauela paketekoekin. Euskal Herrixan baduz patata honako sarriegi eta honak, da horreikin be, ingo patata. Nik ez dut prau, sekula ez dut egin etxien, baina beti ikusitzakuek da... Gozo geratzen da. Bai, gozo. Nik momentu baten hartu lagunekin, ogitarteko bat nahi du, baina ni tortilla patata nahi du. Bueno, 2.0 izango zen lehenko kipula eta piper berde pixka bat erregozio ondo, eta gero, arrautzak irabiatu, bota horra paketeko patata hauek, baina ez izateko urdaiazpiko zaporeakin, solako zapore arraroekin, mesedez. Onak, Patrik esan dugu moduan, onak, oliba oliotan frejitutakoak, utzi pixkat bustitzen, ze bestela kruz-kruz geratzen dira, eta gero horrekin patata tortilla batek. Egi esan 5 minutuan patata tortilla desente bat ingo zuen, eta igual aukeran egina saltzen dituztena baino. Eta nik ez dut esango ez dudanek erosi, behin gertatu zitzen ez da zertarako zan, da patata tortilla berzan, da halako bat erosi genduen, da bueno, jangarria, baina patata tortilla bat intzazu etxean, mesez. Nik pentsatzen aren, behitu, nik ezagutzen dut pertsona bat, hemendik hau, mesua, beretako daia, sakona tortilla patata gustatzen. No, errespetagarria. Ez da errespetagarria. Da, Denis Ugalde, nire senarra. Eta berak, bere esako gustatzen da, orduan nik, nazenez flipada bat, pentsatzen hauen, Denisen amak txartengo dut tortilla. Horrek emakumiak ez dakik kosinatzen, hasi que horrek ez dau jakingo zela nien. Ze beti erosten dau, enjako etxien. Osa, supermerkatukoa. Da nik ezaten, honek ez dakizetan ona. Orduan nek inotzan neria, neriak etxian behintzan nire etxian, ospia dauka, da gozua atalaten da, eta ez jakon gustau. Da orduan esan hauen, hau ez da jatze gustatzen ja.
txarto ez da, gero eronatzen, Bilbora, leku batzutara, nik badakile da, tortilla oso ona dela, da hori bejakon guzta, borduan, ja, orokorrean ez gustatzen. Patri, badago munduan jendea txokolatea zaiona gustatzen, badago jendea gazta zaiona gustatzen, jendea arraroa badago, arazo bereziak esan dezagun, ero gustu ezberdinetakoak, eta denak errespetagarriak. Hobeto, zuek tortilla patata daunean, nire ondoan jarri, patata tortilla daunean, danik doblea jango. Hori da, behitxu, hemen daukau, ja, salda irakiten. Orduan, bota bihu arroza, eta lehengo 3 minututan, egin bidoguna da, holan, zu bizian, eta nahaztuko arroza mugitzeko sartakin osora. Eta gero ingo duguna, izango da, jetxi zu ertainera, eta aukiko ditugu 15 minutu kosinatzen ikutu barik. Gero, 15 minutu pasatzen dienean, botako zau hilarrak eta estaliko sapitxo batekin. Eta orduen janengo. Zelako kolorie, lehen eske astu jatezatia, baina hau botatzat kolorante artifizial apurtxo bat, nik uste dut mentalki bai itxen dauela zehose, holan jatia arroza, orixa, laraine kolorikoa, nire behintzat guretzen gorrixa jaten zen beti. Bai. Tomate saltzia botatzen egon, da inoz esan azafraia, eskoloratzaiek eta guretzen beti izan gorrixa, gorriska aldera, marroia. Tomatiekin. Betxu, hau ja, ja da, ikusten dozueia bere puntuan badoiala, beraz, bukatzeko botabiotzat hilarrak, zabaldu inbiditxut, eta hau bukaeran egosita daudelako, hilarra hau egositakoa dielako, bestela, potekoa die. Erabiliko gaineko hilarra freskoak azirati bota berriak kontutan izan da egosi berdiela. Edo, izostutakoa eta okitzen dozu, egosi, eta listo. Orduan, hau, zutik itzaliko, eta bitartian joango da itzen zapi batekin estalikot. Bai. Eta hau joango da itzen, bertan geratzen den beruakin. Hau ingo nire etxean itxoten pudlea. Nik iteot etxean holan zapia zikintzeko. Zalako mutil finea. Gero ez da zapia zikindu iken dira. Holan eta berdin, funtzio berdin egingo dio. Jarri osua. Zabali dana. Bai. Bueno, lehen osagaiak eta erosketan eta inguruan egon garitze egiten da, gauzatzu jendea, igual gutxiago erosten du eki egiten da, baina badaude janario batzuk nahi eta nahi ez erosi behar ditugunak eta beti jan behar ditugunak. Eta hor, gogoratzen zaete, piramide nutrizionala nola dagoen, eta hor, arau batzuk badaude, eta nik hemen inkestatxo bat daukat. Galdera batzuk zuretzako, haber, ze modu zuen etxean, berez hori jarraitu berko zan, baina batzuk gehiago gutxiago, bakizu hor esaten dela, zenbat pieza fruta jaten dituzu, egunean, Patrizia? Nik? Barazki eta fruta, egunean zehar, astean zehar. Jaten baitxut maspasak, edo jaten baitxut meloiak, ez da berdina. Baina, jate ditxut, egunean... Razio, esaten. Egunean jate ditxut 2 pieza. Fruta bai, Bai. Eta barazkiak egunero? Mango bat, egunero. Ontxe denboraldixan, udazkenian da negualdian, beti mango bat. Eta gozaltzeko beti jaten dute, banana bat eta sagar bat, edo frambuesa batzuk, edo bai. Nik fruta asko jaten dut. Nik onartu behar dut, fruta oso gutxi jaten duela. Barazkiak bai, ensalada egunero, eta gero barazki moduan, azalorea, brokolia, porro patatak, olakoak bai, baina fruta gutxi. Bigarrena, zerealak, ogia, lekalea, arroza... Hori badakit egunero, esaten dala egunero janbi dala, baina enaz oso zereal salia. Igual gosaltzeko noixian behin, igual tostadatxo bat jaten dut horixuakin, edo igual bastian behin edo arroza edo pastaren bat, baina enaz oso, ez? Orduan paella, horrekin hori entzun da niretzako da dana. Gero taper bat prestatu dutzut, Julenek ekartzen doztanean, ze Julenek gure gidoirariak hemen lapurtzei dat taperrak. Oiasko atalak zuri emango izizu eta nik arroza jango. Bai, banetako oiaskoa posik eratuko naz. Eta gero, proteina. Gaur egun ezberdindu behar da proteinen artean arraia, aragia, eta gero baita, honek txitxirioak eta garbantzuak eta arrautzak eta ematen dizkiutena. Baina hor bai, zenba jaten dugu? Nik proteina saiatzenaz, behitu lehen esan dutzutenean, erosketak eta planteatze itxutenean, itxadutenean kalendarixo hau, beti egunero, bai bazkaltzeko, bai afaltzeko, lehengo aukeratza dutena da proteinia. Adibidez ez dut, arraina, orduan ingot, bakaiago alaban. Gero afaltzeko, adibidez lekalia, ingot, ez dakit, txitxirio entxelada bat. Gero, eguaztenean bazkaltzeko, aragisa, ez? Lehengo aukeratzot proteinia da horren gainean eraikitzen dut menua. Baina, proteinia egunero bazkaltzeko da. Ni proteina barik egon,
edo gitxiago. Baina, bueno, proteina moduan gure etxean eltzekariak esan ditu hori proteina da, eta gure etxean eltzekariak 4-5 aldiz astean jaten ditugu. Gero lan izarak dantzan egon guztia biltzen dira, baina, bueno, kontu detaile txikiak. Eta, bueno, zer gehiago, frutu lehorrak bai, gero esnekiak eta oitxura dago zuen, jogur moduan, gazta moduan. Bai, asko. Hemen txorinera beti gatzitxutenian, beti izaten da esnegaiakin, esniakin, gaztakin, asko erabiltzen dut. Bai, gisa esan. Eta zuek, bueno, aldu zuena, baina beti badakizue, pixkat danetik. Honena da, beti danetik jatea, neurrian, eta kalidadekoa, eta bertoko. Bai, poito, hau, ez dakit fruta moruan kontauko zuten, zuk ez tozu fruta askoik jaten, baina, bueno, limoi zatitxo batzuk botako zau gure arrozai, hemen kenduko zapixa, kenduko zigorrekein jako koiara puzlia. Bai, honek gero esetasun pixka hartzen da, lurruna besterik ez da da. Eta gero, limoia, aromatizatzeko apurtxo bat. Orduan, hori ez da politia itxeko lan, arpegi bat jo. Hemen falta jako lan, Patri, Txapelketa gastronomik den, Patri, ez que agertzen da kuadro, seria kuadro artistikoa da, honde batzuk esan da, eta nire teoria bai, otarraizka batzuko lan da, horrekin neikua dago, baina batzuk benetan, ez da, arte derrakero ikasi duten ero zer, baina batzuk oso artistikoa dira eta beste batzuk kargatu egiak aukeran, esatezu, hor arrozik bal dago non bai. Zuk atara bisardezka da kontakotzut, getxon itxen da, aixerrotan itxen da paella lehiaketia udaro. Eta nire, bueno, bakizu, adopzio herria. Eta bertan itxeitxuzte daulako dekorazio batzuk itxe dauen Bizkaiko hau puente kolgantia. Hau itxen daue, palilluekin, gero tarraintxka bat gainean, gero itxasontzi bat ez dakize. Paella ez da hojateri, txartxarra, baina ze polita. Hortera batzuk, bakarri falta jake ez dakit dantzari bat edo gainean. Bueno, Bilboko patata tortilla lehiaketan, bosteun tortilla aurkezten direna, urte batean, gazte batzuk aurkeztu zituzten 4 tortilla txiki, bakoitza kolore batekoa. Bai. Koloratzaileak erabilita, artifizialakin. Eta hori, bueno, bat urratu gendun, zaporez beze duen. Zera, zauen? Bueno, ez berdin. Nik espero dut, hau gustatzea, hau da gure arroza oiaskuekin. Paiez, arroza, piparrak, oiaskua, limoia. Eta gero, gurekin segi, zehoin ningo duna, bueno, dekonstruzio bat. Buelta emango digu eta beste modu batera prestatuko antzeko errezeta. Unean hasitako bideari jarraituz, errezeta honi ere 2.0 bertsioa atara diogu. Eta ni nola egingo dudan? Bueno, izena ez dakit nola ditxo. Arroza oiazkoekin 2.0. Vale, hori da. Ez? Zer egingo du? Lehenengo salda bat egiten jarriko du, hortarako oiazko setitu dut, erregoziko dut olio pixkatekin, gero botako izkiu horra barazki guztiak, ondo erregozi 2 minutuz, gero botako izkiu piperra utza eta azafraia, ura eta arroza, eta 12 minutuz egosten utziko du. Salda hori iragazi eta gero erabili ingo du. Gero ingo duguna da, oiazkoa temperatura badasuan. Ontziratu ingo du, espezie ezberdinekin da olio txorrata batekin. 40 minutu, 40 gradutara, ostu, eta gero bukatzeko arroza. Lehortuko dugu 100 gradutara ordu terdiz. Zuk egindako paella. Eta hori frijitu ingo du. Eta ero aurkeztuko du aldan moduan. Ez dakin nola. Aldan moduan, bueno, eman gotzagolan kreatibidade bat poli-politx jarteko. Hemen, badaukat arroza, ja, paella hartuta, eta arroza egin dugana da hori, labean sartu haizearekin, 100 gradutara ordu terdi. Ondo lehortu behar da. Eta hau gero ingo du frijitu. Eta asmoa da frigitzean puztu ingo dela. Orduan, izango du paellaren salda, arrozaren salda bat, potente bat, gero arroz puztua, eta oiazkoa temperatura baxuan egin da. Hori dana plater batean jarri, eta ea zen moduz geratzen da. Orduan, esan. Kontauko zuk anekdotiez, bueno, guk bidaltze itxugu errezetak, eta gero, zuzendu itxen dozkue, euskeratik, eta zuzendu itxen dozkue, anekdota moruan, bidalizabien, bueno, goikuek, zigor, ziurzauz hau ondo dala, ze jarri zinen bat, denbora pila bat, eta temperatura oso baxua, ez? Lehen esan duzu, 40 minutu, 54 gradutara. Da, eurak kezkatuta zabizen, hau ondo dau? Gure euskerako zuntzintzailea euskeran adituak izateaz gain, sukaldari izan ere artista dira, eta esan zuten. Hau, denbora hauek ez da, bai, temperatura baxuan egiten dugunean zerbait kontutan izan, dira da hori, temperatura oso baxuak, baina luze, eta hor, inoiz jatetxe batera jute mazete, eta arkumea temperatura baxuan.
Markume hori egin dute agian 16 ordutan, holan enbasatuta runnerrakin, hau da gailu bat azkenean egiten diguna da, ura hori mantentzia gu nahi dugun denbora guztian, gu nahi dugun temperaturan, eta horre egosten dituzte gauzak, ez? Zure lagun eta runner. beste testura bat hartzen dute. Zure lagun runner. Runner, marka bada, hori marka bakoitza berea dauka, ez? Ez dakit, nik runnerra beti runnerra dutxu izan du, eta temperatura basuan egosteko gailua. Bueno, hemen, esan dagoa, gu bakarrekiko duguna da, arroza oiaskoarekin zaporia izango duen salda bat. Kasu honetan jantetxe batean hau aurkituko bazen duten, beraiek hau gero, ez dakit, jango lukete, ero. Guk ez dugu botako, baina berez hemendik erabiliko dudan da, bakarra da, hauek erregostetik, barazkiak hemen erregostetik eta arroza bortatetik, hori urarekin, atarako den salda, hori erabiliko du, ura bakarrik, iragasiko dugu, baina bota ez da botatzen ez, Inoiz. Hau izango zen bihurrikeri bat, horrelako bihurrikeri txilia. Bai. Bueno, orduan, nik, bebai, tipula botako diot, piper berdea botako diot, azkenean da gogoratzeko gure ikusentzuliei, ontxe gabizela ditzen ostegunetan errezeta tradizional bat, eta gero 2.0 errezeta. Azkenean da errezeta tradizionalai bere ikutu modernu bat ematia edo beste modu batera prestatzea. Euskal sukaldaritzako goi mailako sukaldariak hartzaketa zizirena egiten. Betiko errezetak hartu eta testurak aldatu, denborak, teknika ezberdinak erabiliz, baina osagai berdinakin. Berriz asmatu edo. Hori da, eta beste buelta bat ematea horri. Bueno, hor dago, beste buelta batzuk ematen. Eta ingo duguna da, papar badaukagu hemen, paparra ingo duguna da. Hemen daukat, erromeroa eta eskaia. Freskoan izan ezkero, adarba sartzakin nahikoa da, Gero, gatza eta piper beltza. Gatza. Eta piper beltza. Nik azkenean, botadotzat, zuk ez dakit botadotzasun edo uste dut ez, arroza itxeko ardo zurixa. Ez, nik ez dut botako, ardo dut. Ez, gaur ez. Gero, esaten dago... Salda honetan botalda, baina nik ez dut. Bai, baina, nik ikusi dut zuk erabiltza usula patxarra eta ardo zurixa kosinatzeko bebai, eta badau teoria bat, ez dakit zuzena dan edo ez, geroz eta onaua izaten bada ardaua ez, eratekue bada, gero errezeta bebai. Bueno, lehen teori lehen esaten kosinatzeko ardo txarra erabile bada. Bueno, hori sekula. Hori kalimotxorako eta bebai berdina esaten dago. Ardaua txarra izaten bada, kalimotxua onaua da. Nik hori esan neike, gezurra dala, ze ardo on batekin kalimotxua onaua. Mesedez. Beti guk izaten dara, zuk erateko etxean erabiliko duzun ardo berdina erabiliko sinatzeko. Ez dut uzet esango, €25 ardo botia erabiltza, ez, nik erentzako ez dauka zentzurik, ez? Hau markesa, €25 boti baina bada jendiok ez da bizelako, hori erantzazu, hori ezazu, baina bai ardo hon bat. Nik banaukan, nire gurasuek eta oparitutako ardo botila bat etxian da hori bakarra naukan, eta behin albondigandako erabilin hauen, aragibolak itxeko, ardau hori erabilin hauen, eta gero kristoneko bronkia da, bronkia zegozua da, bai ez da? Hori bakarri naukalako, igual aukeran izaten banauen bat, €5, hori botako notza baina naukan, eta hori, eta gero, senarrak. Haitxin bia. Bueno, hemen, piperrautza. Gozua edo pikantia. Gozua. Bitu, paia bat ez du jan inoiz nik pikantia. Eingo. Ez du jan inoiz. Bitu, eingo. Azafraia, nik azafraia botako diot, ze... Kasu honetan gupain nahi duguna, azafraia urtutzeko honena, eze kolorea nola aldatzen dan, Azafraiak kolorea emateaz gain, zaporea ematen du baita. Zapore berezi ematen du. Orduan, honekin bustiko dugu, eta arroza bebotako du bertan, eta azkenean, paellako osai guztiak hemen dauzkagu, egosten. Utziko duguna da, 12 minutuz hau egosten, eta saldau iragasiko dugu, eta hau izango da, gero, likidoa bakarrik erabiliko duguna, Hemen, hotzean inalko zan errezeta hau ere, eta gelatina batekin ero, eta utzialko denuko lako salda gelatinoso bat, eta gero azkenean arroz frigituarekin da nik uste dut ondo jugun aldala, eta oiaskoa ere, hau behin egosita gero, oiaskoa hotzean, ensalada oiaskoan eta jaten,
Egin aldugu baita paella ensalada dekonstrukzio bat, zerbait egin alzan. Gelditzen di ostegunak aurretik, beraz, errezeta modernoren bate da, ekarriko bai pikantia, bai paella ensalada, hau nik ez dut probau, ze behitxu daukau, araki salda daukau, oiasko salda daukau, arrai salda, eta hemen dau, paella salda. Hori da, bai, geratzen zen bakarra. Bai, ez da. Bueno, holako gailuak ez baituzu etxean, egia esan, zuen arakinei eskatu aldizu, zen normalean arakinak izaten dute, eta honek egiten duena da, hori, hartu eta haizeak kendu, ikusi zuen nola. Nik hori ekitu zetako daukaten, neguko erropata sartzeko oi aspixan. Gure ama olako gailu bat, sartu eta haizea eta gutxia okupatzen dute. Hori da, nik hori daukat etxean. Eta ez da txarri izango. Hori, mendiko lasterketetan da jendeak, guk derrigorrezko material bat eraman behar dugu, eta tartean daude kamiseta termikoa, ez da gizert, eta motxilan gutxia okupatzeko, eta euri egin behar badu holako boltsetan hartu, eta jendeak eramaten du, enbasatuta, eta holako motxilan hau okupatzen zuena, gero ontara geratzen da. Betxu, ontxe... Hemen. Bai. Jarri dio denbora, eta izango da, 56 gradutara, 40 minutu horregozten. Zer esan behar du, Pati? Bueno, euskerakuei adi 56 ondo dau, eta nik esan minotzun, igual ointxe, danak igo dau ez, gabizen ezaten, supermerkatuko kostiak da danak, baina bai, hegazkinetako maletiak, ointxe danatatik kobratzen dutzu, orduan gaiu hori zeti igual maletarako gauzak iso usatzeko, ez zantxarte gongo. Zenbat aldiz, jenteok, lortu dut bidaia bat, merke. 20 eurotan bakarrik ez da inora, eta batean, maleta, aulkia, aukeratu behar duzu, eta, izan nahi merkia, da martzan azkenean. Baina, ez da gaizki geratu. Bueno, esan dakoa, 12 minutu honek, 12 minutu da gero iragazi ingo dugu, paparrak 40 minutu behar ditu, ingo duguna da gero atera, ostu, xerrotan moztu, eta hau ingo duguna da olio, ontzioa olioakin jarriko dugu, lehortuta. Zure induzunengo paella, baina lehortuta. Eta honek, teorian, fregitzean pustu din behar du. Aterako da. Bueno, martxan gara, Hemengo urak sekula ez bota, Zerbait egiten baduzu holan utzean, hori da, paparronen sustantzi guztia horre onda. Salda, hemen daukat, iragazita. Hau ere ez bota, nik hor daukat, eta hori erabiliko du beste behin zerbaitetarako, oro. Eta orduan. Ze ondu zaintzen dagoen hemen? Notatzen da martxan gabizela, ze hemen daukau, saldia, paellana, eta hoi esko paparra zelako biguntxo geratzen da? Samur geratu da, eta hori ningo duguna da, hau olioa behar dugu beroa, eta ea zemuz ateatzen. Da, ekilore olioa da, ez da? Bai, ez diote sabore gehi demun da. A ber, Bai, pusten da, ez? Bai, pustu da pixkat, ez? Ez da holan superpustuta, baina... Bai, ikusgarritxe hau, Bai, orduan... Esan bidogu kamaratik kanpo probatu dugu lapurtxo bat, eta oso gozo zegoela. Bai, hongara esperimentuak egiten, eta ekarri dugu beste arroz basatia eta hori esaten dutena hori ondo pustutzen dela, baina aukeran, honekin hobeto eratzen da. Eta hau, egunen batean arroza sobratzen bazaizu, arroz honekin nina aldikizue, arroz bolak, apurtuta eta horrekin, barazki batzuekin, ero bestela, basartu labean, lehortzen, ero olako deshidratadora bat izan, ezkero olako gailu bat. Jendeak badauko horre gauzak etxian, nik hau, hemen txorien nabielako, baina holan deshidratatzaileak, hau temperatura baxuan itxeko gailuak, airfryerra, ez dakize. Zu jakin gozu. Paradisua da. A ber, zuri jendeak irazten dizuna eta hor sari sozialetan da, jendeak izango itxu gauza pila bat etxean. Bai, baina gero bakitzu hau hartzen. Jendeak eroste itxu gauza pila bat, gero erabiltze itxu igual motivazioekin hasieran bai, 2-3 egunetan, baina gero hau hartzen. Bai. Hemen, txorienen, dana erabiltzen da. Dana erabiltzen da. Bueno, orduan, asmoa da, zuk induzun, oiaskoa, arrozarekin, edo arroza oiaskoarekin, gukingo duguna, dekonstrukzio bat. Hemen, jarriko dugu, paellaren, ero arrozaren zaporea daukan salda bat, oinarrian, eta gero, testura ezberdin bat bilatuz, hau izalduko dut, gure arroz kurruskaria. Puntazo bada,
Bueno, tazo, ez dakit. Esango dute, sako lanak hartu dituen honek, hori eiken azteko moduan da. Hau da, bueno, ostegunetako ideia. Ideia hori da, guda, beste bertsio bat ikia errezeta berdinana. Eta hau izango zen, arroza oilaskoarekin 2.0. Ja, ahora sartu be, ikusleika. Bueno. Eta honekin pintxo potera juteko moduan zaudete, bihar ostirala, txorien hemen izango da zuekin asteari agur esateko. Ondo izan, bihar arte.